Kaixo lagunok, seguru nosbait galdetu diozuela zeuen buruari. Zergatik ez dira hondoratzen itsasontziak? Itsasontziak oso astunak dirudite, ezta? Baina hala ere flotatzen dute. Nola da posible hori? Lore argaraten naiz eta hau ikusgelako zergatik gertatzen dira gauzak zaila da. Arkimidesen printzipioa. Pentsa, itsasontzi bat uretara sartzen dugula. Zer gertatzen da? Ura desplazatu egiten da, eta goranzko indarra sortzen du. Indar horri flotagarritasuna deitzen diogu. Ura esaten ari da, lasai-lasai nik sostengatuko zaitut. Itsasontziaren pisua eta urak gorantz egiten duen indarra orekatu egiten dira, eta pum, flotatzen du. Dentsitate kontua da. Bai, badakit zer pentsatzen ari zareten, baina altzairuzko itsasontzi bat ez alda astuna. Albaolakoa bezala egurrezkoa balitzikiera. Bi kasuetan itsasontzi barruan aire asko dago eta aireak dentsitate oso baxua du. Horrek esan nahi du itsasontziaren dentsitate osoa altzairuarena eta airearena batuta, urarena baino baxuagoa dela. Eta jakina, ura baino dentsitate txikiagoa baldin baduzu, flotatzen duzu, aizue. Eta urpekontziak, horiek nola egiten dute hondoratzeko edo flotatzeko? Bi geruza dituztelako. Eta geruza hori airez betetzen dute flotatzeko, edo aireak kendu eta urez betetzen dute urperatzeko. Hor ere, dentsitate kontua da. Diseinuaren magia. Itsasontzien forma ere giltzarria da. Diseinu horri esker itsasontziek desplazatzen duen uraren indarra maximizatzen du, eta horrek flotagarri mantentzen du, nahiz eta handia eta astuna izan. Pisu asko ur lasaietan eramateko gabarra bat eraman dezakegu. Ai, gabarra! Beraz, laburbilduz, itsasontziak ez dira hondoratzen goranzko indarrari eta diseinuaren kombinazio on bati esker. Arpidetu, eman like eta utzi iruzkinak.